Bestidura saioa. Kongresuan ordezkaritza duten taldeekin abiatutako negoziazio sorta amaituta, Sánchez prest dago beste 4 urtez presidentetzari eusten saiatzeko. Hautagai sozialistak hilabete pasatxo behar izan du investidura gainditzeko behar adina babes lortzeko. Ez ustekorik ezean, aldeko 169 boto izango ditu osteguneko bozketan. Bide beretik argitara atera berri dira PSOEk Kataluniako bi indar subiranistan nagusiekin hitzartutako amnistia legearen xehetasunak. PSOEk, Sumarrek, RC Esquerra Republikanak, Junts per Kataluniak, EH Bilduk, EAJak eta Bloke Nazionalista Galiziarrak sinatu dute eta gaur bertan erregistratu dute Espainiako Kongresuan presako prozedura gisa. Lege proposamenak 2012tik gaur artean Kataluniako prozesu subiranistarekin lotutako prozesu judizial batean dauden arduradunei eta herritarrei eragingo lieke. Denera, bertan behera utziko lituzke 300etik gora independentistaren eta 73 poliziaren prozesu judizialak. Gabon guztioi 8:30 dira eta luzegu albistegiari heltzeko unea. Frantziako turra Euskal Herritik abiatu zen uztailaren batean eta 3 egunez Bizkaiko, Arabako, Gipuzkoako eta Lapurdiko errepidetan ibili ziren txirrindulariak. Kultur eta ekitaldi handiak antolatzeko eta erakartzeko arrazoien artean badago etengabe errepikatzen den gai bat, errentagarritasun ekonomikoa. Hau da, ekitaldi hori antolatzeko gastatu den dirua gainditu egiten duela ondoren eragindako jarduera ekonomikoak. Frantziako turraren hasierari dagokionez, eragin ekonomiko hori 104 milioi eurokoa izan zen Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako kultura sailburuak Bilbon gaur azaldu duenez. Haiek guztiek egindako gastua aztertu du ikertaldek eta ondorioztatu du erakundek gastatutako dirua halako 8,5 fakturatu zutela ostalariek, dendariek eta beste zerbitzu batzuetako emaileek, hau da guztira 103,8 milioi euro. Grande Parta antolatzeko 12 milioi euroko aurrekontua aurre ikusi genuen erakundeetatik. Azkenean, erabilitako diru publikoa izan da 12,2 milioi. Aurrekontuan jasotakoa baino 200.000 euro gehiago. Inbertsio honek sortu duen inpaktu ekonomikoa guztira 103,9 milioi eurotakoa da. Ia 104 milioi euro. Inbertitu den euro bakoitzak 8,5 euroko itzulera izan da. Edo beste batera esan da, 8 aldiz biderkatu da egindako inbertsioa. Berriz ere arazoak dira jangeletan. Hernaniko langile ikastolako gurasoek jakinarazi dutenez, ostiralean har bat aurkitu zuten jangelan zerbitzatutako janarian. Hezkuntza sailak espedientea ireki dio Serunioni jangelako janariaz arduratzen den enpresari. Langilekoa ez da kasu bakarra. Hernaniko ikastetxean Serunion enpresa arduratzen da janariaz, baita Durako ikasbidea ikastola zentro publikoan ere. Bertan ere, harrak agertu ziren janarian joan den hilean eta aurreko asteazkenean bigarren platera erretiratu behar izan zuten, ohi baino garratzagoa zegoelako. Egoera ikusita, hezkuntza sailak kontratua eteteko prozedura hasi du eta espedientea zabaldu dio Serunion enpresari. Behin lerroburuak amaituta, albistegiari ekingo diogu. Gaurkoan Espainiako politikarekin hasiko gara. Pedro Sánchezen investidurak bat du data ofiziala. Azaroaren 15 eta 16. Bide beretik argitara atera berri dira PSOEk Kataluniako bi indar subiranista nagusirekin hitzartutako amnistia legearen xehetasunak. PSOEk, Sumarrek, Esquerra Republikanak, Junts per Kataluniak, EH Bilduk, EAJak eta Bloke Nazionalista Galiziarrak sinatu dute eta gaur bertan erregistratu dute Espainiako Kongresuan. Lege proposamenak 2012tik gaur artean Kataluniako prozesu subiranistarekin lotutako prozesu judizial batean dauden arduradunei eta herritarrei eragingo lieke. Denera, bertan behera utziko lituzke 300etik gora independentistaren eta 73 poliziaren prozesu judizialak. Aurkeztutako lege proposamenak ere barne hartzen ditu Tsunami Demokratikoko kideak eta Republikaren defentsarako batzordetakoak ere, zeinak urrenez urren ikertuak eta akusatuak izan ziren terrorismoa egotzita.
Edonola ere, gaur Kongresuan erregistratu dutenetik hilabeteak pasa litezke lege proposamena behin betiko onartu eta indarrean jarri arte. Gainera, PP Alderdi Popularrak birritan esana du amnistia legea eteten edo hori ahalik eta gehiena atzeratzen saiatuko direla eta Europar Batasuneko erakundeetara joko dutela horretarako. Hain zuzen, Europako Alderdi Popularrak gaur iragarri duenez, amnistia legearen afera hurrengo Europako Parlamentuko osoko bileran eztabaidatzeko eskatuko dute. Hilaren 20 eta 23 artean izango da hori. De poder ir al debate de investidura, por tanto he decidido convocar este debate de investidura para este miércoles y este jueves, los días 15 y 16 de noviembre. EAJaren Espainiako Kongresuko bozeramaile Aitor Estebanek jeltzaleek sozialistekin hitzartutako inbestidura akordioari buruzko xehetasunak eman ditu gaur Euskadi Irratiko Faktoria saioan eta itunak ongi finkatutako abiadura eta bidea hartu duela adierazi du. Nagusiki falta diren eskumenak transferitzea eta nazio aitorpenaz negoziatzea bermatzen du idatziak Estebanen esanetan. Ikusiko dugu zer emoten dauen legislatureak, baina geuk gauza batzuk argi itxi behar genduzan eta postu bat egin, eta nik uste dute ondo finkatutako abiadura dagoala eta bidea. Konfiantza irabazten da urratzez urratz, eta egia esan datorren legealdian guztien botua beharrezkoak izango dira, gureak bebai, eta beraz esandako berba betetzea aurrekoan baino garrantzitsuagoa izango da. EAJ eta beste alderdien babesari esker, inbestidura gainditu ahal izango luke Sánchezek, baina Kataluniako bindar subiranista nagusiekin egindako akordioek sozialisten aurkako sekulako oldarraldia eragin dute Espainiako zenbait hiritan. Zehazki, Kataluniako independentistekin hitzartutako amnistia legeak eragin du arrabotsa. 2012tik orain artean Kataluniako prozesu subiranistarekin lotutako prozesu judizial batean dauden arduradunei eta herritarrei eragingo lieke legeak, baita politikaren judizializazioa pairatu dutenei ere. Protestei dagokionez, PPek Espainiarren berdintasunaren alde protesta egitera deitu zituen herritarrak eta erantzun zabala izan du igande honetan. Madrilen jendetza batu da Puerta del Sol plazan eta haren inguruetan. Ekitaldietan, hango alkateak eta presidenteak zein PPko buruak hartu dute hitza. Pedro Sánchez Espainiako presidentearen aurkako mezuak nagusitu dira haien zein bertaratutako manifestarien artean. Javier de Andrés Euskal Autonomia Erkidegoko PPko presidenteak gaur Radio Euskadin esandakoaren arabera, Pedro Sánchezek kontuan hartu beharko lituzke amnistiaren aurkako manifestazioak. Aquí lo que yo estoy viendo es que hay gente que está poniendo en duda la libertad de expresión. Bueno, están queriendo limitar la libertad de expresión. Y ahí está entrando todo el mundo. El Partido Socialista liderándolo, pero luego entran todos, porque hemos visto el Partido Nacionalista Vasco en la misma tesis. El Partido Nacionalista Vasco se ha metido a piñón con toda la izquierda radical y ya es muy difícil distinguirla. A mí me sorprendió el Lehendakari.
Eneko Andueza, Euskadiko Alderdi Sozialistaren liderrak aldiz, PPri leporatu dio, erabat arduragabea izatea, ultraeskuina matxinada egitera bultzatzeagatik, eta esan du, halaber, PPri ez zaiola benetan gustatzen demokrazia, ez amnistia legea. Partido Popular no es que no le guste la amnistía o no le guste Pedro Sánchez, es que parece que lo que no le gusta es la democracia, ¿no? Lo que les duele precisamente es eso, que ellos fracasaron, que ellos iban con unas expectativas a las elecciones en las que pues le situaban en la Moncloa de la mano de Vox, ¿no? La extrema derecha con la derecha extrema, ¿no? Gobernando este país, y eso... Palestinako gatazkari begira, Gazako bi ospitale nagusiak zerbitzuz kanpo daude, Israelek azken hilabetetan zerrendan ezarritako setioaren ondorioz. Osasunaren mundu erakundeko zuzendari nagusiak ohartarazi du, aurrenekoak ez duela erietxe gisa funtzionatzen, egoera izugarria eta arriskutsua dela, eta jakinarazi du hildako paziente kopuruak nabarmen egin duela gora. يا عفو ربنا يا عفو ربنا يا عفو ربنا Euskal Herrira itzuliz Arnaldo Otegi Bilduko koordinatzaileak Sinn Féinen konferentzia politikoan parte hartu du asteburuan Irlandan. Handik egindako hitzaldian, Nazioa gara lelopean Bilbon egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egin du. Irlanda batua ezagutuko dugu eta Euskal Herri independiente eta soberanoa ezagutuko dugu. Guk bidean borrokan jarraitzen balin badugu. Inongo zalantzari gabe Irlanda batua izango da eta Euskal Herria askatua izango da. Txoki erla! Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzaleak eguneratzeko prozesuaren baitan egindako inkestaren emaitzak aurkeztu ditu Bagirak hilaren lauan. Barne kohesio handia eta balore historikoei atxikimendua dira gidaritza batzordeak nabarmendutako ondorio nagusietako batzuk. Orotara 1.500 pertsonak erantzun diote inkestari. Ordan, erri biliko gira emaitzak aurkezten, eta horrekin nahi duguna da jendearen interpretazioak ere jasutzea. Guk gurea presentatu dugu egun, baina hori nahi dugu kontrastatu, eta aldi berean aberastu ere diagnostiko hori. Oraintik eta aberri eguna bitartean, gure misionia izanen baita bide hori bat idaztea, ondoko 10-15 urtetarako Ipar Euskal Herrian eraman beharreko borroka ildoak eta moldeak zehaztuko dituen. Garaiko initzia hartzeko da konvekio, behaz hori 2008an egiten dugun inkesta hori kokatua da ere dimenduak duen kilo bati. Haintzinatik prest agertu da, gaiatendua emendatzeko eta egarrekin gauzak eramaiteko prest. Esperantza dugu. Hor, bakia prozesu horrekin sortuko dugun, bide horrekin partekatu hori, osatua izan dugula. Alde hortatik ere, desorikak prospegi ezberdinak baitu, esperientziaren gotuak direnak.
Aurrekontuetara egingo dugu salto. LAB sindikatuak uste du aurrekontuei buruzko eztabaida estrategikoa dela, askotan afera tekniko hutsa balitz bezala aurkezten den arren. Horregatik, Hego Euskal Herrian aurrekontuak onartzeko epea eta horri buruzko eztabaida ireki diren honetan, bere proposamenak aurkeztu ditu sindikatuak eta alor horretako lehentasunak finkatu ditu. LAB sindikatuko koordinatzaile orokor Igor Arroyok eta Ekintza Sozialeko arduraduna den Endika Perezek Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroako aurrekontuei begira gogoetak plazaratu dituzte. Ostiralean EAJak eta PSOEk publiko egin zuten akordio hori, eta esan behar dugu akordio horretan guk mahai gainean jarri genituen 6 lehentasun horietatik bakarrik bat jasotzen dela, eta beste batean duela 4 urteko akordio beretsua errepikatu egiten dela. Botilaren 2 herenak baino gehiago utzik dago EAJak eta PSOEk publiko egin duten akordio horretan. 3 izan dira Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroako aurrekontui begira finkatu diren lehentasunak. Herritarrak zaindu eta babestuko dituzten zerbitzu publikoen garapena, eremu publiko eta azpi kontratatutako lanbaldintzen hobekuntza eta azkenik bidezko trantsiziorako batzordeak abian jartzea. Langile jendea babesteko eta zaintzeko zenbat diru behar den, non presupostatu behar den eta nola garatuko den jakitea. Aurrekontuetan badagoela aukera langileon lan baldintzak eta arlo publikoan ematen diren lan gatazkak soluzio bidean jartzeko aukera egon badago eta hoiei ere heldu barko litzaieke. Eta egiturazko krisi hauen arrazoiei eta ondorioei aurre egiteko asmoak ikusi barko genituzkela aurrekontu politiketan. Ostegun honetan aurrekontuen inguruan egingo den Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako ekonomia eta gizarte arazoetako batzordean aurkeztuko ditu sindikatuak bere gogoeta eta proposamenak. Frantziako turra Euskal Herritik abiatu zen uztailaren batean eta 3 egunez Bizkaiko, Arabako, Gipuzkoako eta Lapurdiko errepidetan ibili ziren txirrindulariak. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburuak gaur Bilbon azaldu duenez, turraren hasierak 104 milioi euroko eragin ekonomikoa izan zuen, erakunde publikoek 12,2 milioi gastatu zituzten eta 19,4 milioi bildu zituzten zergetan. This is a the peloton and far 3 climbs as to go. Victor Lefay does Azaroak 30ko grebari begira, hainbat andre arrazializatu batu ziren pasaden larun batean, salatzeko greba eskubiderik ez dutela. Hainbat talderen izenean, azaroaren 30erako deituta dagoen greba feministarekin aldarri nagusiarekin bat egiten dutela gogoratu zuten, zaintzaren eskubide kolektiboa defendatzen dutela alegia, baina jakinarazi zuten ez dutela bat egingo deialdiarekin. Greba ez egiteko eman zituzten motiboen artean ona lehena, greba egin ezina bera. Komunikatu hau sinatzen dugun erakundeok pertsona arrazializatu, migratu eta ijitoenak zaintzarako eskubide kolektiboaren diskurtsoa konpartitzen badugu ere, grebarekin bat ez egitea erabaki dugu. Greba egin ezina bera. Komunikatu hau sinatzen dugun erakundeok pertsona arrazializatu, migratu eta ijitoenak zaintzarako eskubide kolektiboaren diskurtsoa konpartitzen badugu ere, grebarekin bat ez egitea erabaki dugu. Greba egin ezina bera.
Gutariko batzuk antolaketa prozesuan parte hartu genuen arren, hurrengo mezu zabaldu nahi dugu. Langila realizatu, migratu eta ijito ez dugu grebarako eskubiderik. Inoreza! Ilegala! Inoreza! Ilegala! Sin derecho a huelga! Sin derecho a huelga! Osakidetzaren gaitzek kalea hartu dute berriz. Kalitatezko osasun sistema publikoaren aldeko aldarrikapena entzun zen pasaden larun batean, Bilbo, Gasteiz eta Donostiako kaleetan. Manifestazio jendetsuak egin ziren, milaka lagun bildu zituztenak, osakidetza egun eta etorkizunari begira hartzen ari den norabideak, kezka, kexa eta ezinegona sortzen dutelako biztanleriaren zati handi batean. Bilbo, Donostia eta Gasteizko kaleak osasun publikoaren aldeko aldarrikapenekin bete ziren larun batean. Osasun publikoa aurrera plataformak deitutako manifestazioek 75 eragile sozial, auzo elkarte, sindikatu eta alderdien babesa izan zuten eta mobilizazio jendetsuak lortu zituzten. Osasun sisteman egindako murrizketak eta martxan ikusten duten privatizazio prozesua salatu zuten manifestazioetan. Diru publikoa osasun pribatuari ez desbideratzeko deia egin zuten ere, zerbitzu publikoa indartzea aldarrikatuz. Salatu zutenez, osakidetzan egindako aldaketen ondorioz, asistentziaren kalitatea eta langileen egoera txarrera egin du. Erakundeen utzikeria dela eta gero eta familia gehiagok aseguru pribatua kontratatzen hasi direla azaldu zuten ere. Eskakizunen artean, lehen arreta indartzea, kudeak eta demokratizatzea edota hizkuntza eskubideak bermatzea. Aldarrikapen horiekin, osasun zerbitzu publiko eta kalitatezko aireak itzeko deia egin zuten milaka lagunek larun bateko manifestazioetan. Manifestazioekin jarraituz, Nafarroan lau udalek kudeatzen duten herripagainako bizilagunek kaleak hartu dituzte, zerbitzu eske eta auzoak aurrekontuak izan ditzan. Herripagainako bizilagunak karrikara atera dira asteburuan euren auzoak zerbitzurik ez duela aldarrikatzeko. Duela 12 urte eraikitzen hasi zen Iruñeko auzoa da Herripagaina, baina auzoak ez du zerbitzurik. Izan ere, etxeak eraiki diren lurra lau udalerri desberdin hartzen dituelako. Iruñea, Burlata, Uarte eta Eguesibar. Gaur manifestazioa egingo dugu eskatzeko dotazioak behar ditugula eta ez bakarrik hitz politak jaso ditugu azken urte hauetan, baina ja aurrekontuetan ikusi nahi ditugu ja dotazioetarako dirua. Bai udaletan eta bai Nafarroako gobernuan. Herripagaina auzoak ia 13.000 auzokide ditu erroldaturik. Naiz eta zehazki ez dagoen daturik, izan ere, auzoa lau udalerritan banaturik izateak kontaketa bera oztopatzen du. Beraz, zaila da, guztiz datu horiek zeintzuk diren zehazki jakitea. Duela hamarkada bat eraikitzen hasi zen auzoa nagusiki berez Burlatari zegokion lurretan. Eraikuntzaren bumean hasi ziren etxeak neurririk gabe eraikitzen eta egun hori arazo bilakatu da. Ez osasunetxe, ez liburutegi, ez aurreskola, ez ikastetxe, ez kiroldegi, ez da udalak kudeatu beharko lituzkeen zerbitzurik ere. Auzokideak beraz, zerbitzuen aldarrikapenarekin jarraitzen dute. 100 lagunek 1.080 eurotik berako pentsiorik egonez dadin eskatu dute Iruñean. 100 lagun bildu zen asteburuan Iruñean karrikak hartu eta pentsio minimoa eskatzeko. Manifestazioa Baluarteko plazatik irten eta Iruñeko zentroko karriketan barna izan zen. Protestaren barruan bloke feminista ikusi genuen. Zaintzak eragindako lan ez ordainduak pentsioetan ere eragina izan duelako. Eta pentsioetan ere sosaren arrakala argiki ikusten delako. Gaurkoan kalera atera gara, ozen aldarrikatzera, 1.080 euroko pentsio minimoa beharrezkoa dugula behar dugula orain. Eta Nafarroako gobernuari eta bai Nafarroako parlamentuko talde parlamentario desberdinei exigitzeko eta eskatzeko 2024ko aurrekontu legean partida bat aurre ikusteko 1.080 eurora iristen ez diren pentsio guzti horiek osatzen. Nafarroako pentsionisten mugimenduak eta 1.080 orain herri ekimenak Nafarroako instituzio desberdinei 1.080 euroko baino gutxiagoko pentsioak osatzea eskatu dio manifestazioan 2024ko aitzin kontuetan legean diru partida bat aintzin ikusiz.
Mugimenduaren arabera, pentsio sistema publiko batek zartzaro duin bat ziurtatu beharko luke. Horren alde borrokan karrikaratu ziren larun batean. Iruñean ere, etxerik gabeko pertsonentzako aterpetxea ireki dute negurako. Karrikan bizi den lagun kopuruak izugarri egin du gora Iruñean azken urteetan. Horietako haunitz gazteak dira. Guti gora bera, 101 pertsona bizi da Iruñean karrikan. Latza da etxerik ez izatea. Gauzak horrela, hainbat kolektiboren aldarri eta borrokak emeki fruituak ekarri ditu. Izan ere, 50 toki izanen dituen aterpetxea abian da. Udalak kudeatu eta foru gobernuak diruz lagunduko du. Anunciaremos en breves días, pero ya disponemos de un espacio para poder habilitar un albergue que dé respuesta pues, a la ola de frío que probablemente empiece ya pronto y que bueno, pues, dará respuesta en Pamplona a esa situación. Baliabide berri horri Trinitarioen egungo aterpetxearen zerbitzua gehituko zaio. Urte osoan irekita dagoena. Dena den, partxe honek ez du arazoa errotik konpontzen eta beraz, pasaden larun batean bezala, heldu den larun batean ere, berriz elkarretaratzea eginen dute, karabana mugak zabalduz, ping-ming apoio mutuo, aziak, sosa arrazakeria, Paris 365 lantxotegi elkartea eta Oxfam Intermonek deitua Iruñan kale gorrian bizi direnen egoera salatu eta konpontzeko asmoz. Hernaniko langile ikastolako komunitateak protesta egin du jangelako janariaren kalitate txarra salatzeko. Hernaniko langile ikastolako gurasoek jakinarazi dutenez, ostiralean har bat aurkitu zuten jangelan zerbitzatutako janarian. Hezkuntza sailak espedientea ireki dio jangelako janaria arduratzen den Zerunion enpresari. Donibaneko eta Iruñeko aurreskoletako gurasoek murgiltze eredua eskatu dute haurrak euskaraz ikasteko eskubidearen alde. Euskararen aurreskoletako egoera ez da xamurra Iruñean. Duela 30 urte bezala jarraitzen du, atera bideri gabe. 12 aurreskoletatik bakarra dago murgiltze ereduan, Txantreako Izartegi aurreskola. 2018an, Bildu udalera sartu zenean, 3 aurreskola gehiago jarri zituen murgiltze ereduan, hau da, euskaraz. Eta aldaketa kolpetik ezarrita egotzita, oposizioak errekurtsoa paratu eta berriz hasierarako egoerara bueltatu zen. Bien bitartean, aurreskolak euskeraz gurasoen plataformak, haurrak euskaraz ikasteko eskubidearen aldarri eta borrokari eutsi dio. Eta datuak mailaren gainean paratuta, Iruñeko 135 haur kopurua da euskeraz ikasten duena eskolan, eta beraz behar horiek asetzeko haina eskatzen dute. Donibane auzotik Iruñerrira, ezin baitugu ahaztu, ume guztiek dutela euskara ikasteko eskubidea. Hala bada, gaurdanik, Nafarroko gobernuari eta Iruñeko udalari garbi exijitzen diogu 0-3 aurrentzako eskola murgiltze eredua zabaldezan Donibanen eta euskararen bazterkeriarekin bukatu dezan.
Horrela, Iruñea 4 esparru geografikotan banatuz. 4 esparru horietan, aurreskoletan, euskeraz ikasteko bermea eskatzen dute. Euskalgintzaren laguntzaz, plataformak bertzeren artean Donibanen eraikitzen ari diren aurreskola berriak murgiltze eredua izan dezan eskatzen dute. Mobilizazioak iragarri dituzte azaroaren 26-erako. Udaletxe aintzinean kontzentrazioa eginen dute. Aurrei zuzendutako gizarte zerbitzuen helburu nagusia da haurren eta nerabeen eskubideak babestea eta oinarrizko premiak asebeteko dituen ingurune egonkor eta segurua ematea. Hau dela eta Arabako Foru Aldundiak kanpaina bat hasi du 0 eta 6 urte bitarteko haurrei harrera familia bilatzeko. Arabako Foru Aldundiak etxean hartu haien aukera zara kanpaina abiarazi du, lurraldaren foru zentroetan dauden adingabekoentzat harrera familiak aurkitzeko helburuarekin. Programa honekin, babesgabetasun egoeran dauden aurrei ingurune egonkorra eman nahi zaie, jatorrizko familiekin itzultzeko aukera duten arte. Momentu hauetan Araban, 0 eta 6 urte bitarteko aurrei premiazko harrera egiteko 10 familia behar dira. Kanpaina honekin bilatzen ari gara 10 familia, Arabako 10 familia, adingabeak hartzeko, harrera egiteko, beren etxeetan, jakindare etxe familia edo etxe giro hori ere oso garrantzitsua dela, babesgabetasunean dauden adingabe horiek dituzten beharrak ahalik eta hobekin atenditzeko, eta jakinda ere, horrekin ere lortuko genuke 6 urtetik berako umeak familia bat lortzea, umentzako familia bat lortzea. 10 familia horietaz gain, foru zentroetan dauden 30 adingabe familiekin berehala bizi aldirela azpimarratu dute Aldunditik. Une honetan, haien familia handikoak ez diren 56 adingabe hartzen ari diren 34 familia daude. Harrera egiteko prest daudenek aurretiko prestakuntza bat egin beharko dute, prozesuaren gorabeherak ezagutu ahal izateko. Era berean, balorazio prozesu bat igaro beharko dute ere, harrera familia izateak dakartzan beharrei erantzuteko gai diren ikusteko. Behin prozesua igarota, hartzaileek 460 eta 650 euro bitarteko diru laguntza jaso ahal izango dute haur bakoitzeko. Interesa dutenek familia harrerari laguntzeko programarekin harremanetan jarri beharko dira, telefono bitartez edota acogimiento@araba.eus helbide elektronikoan. Egin nirekin ere euskaraz, kanpaina abiatu du UEMak euskaldun arrazializatuen inguruko aurreritziak gainditzeko deia eginez. Oraindik herri askotatik kezkaz esaten digute lanketa handia egin arren aurreiritziak indar handia duela eta etorri berrien seme-alabei naiz eta euskaraz jakin askotan gaztelaniaz hitz egiten diegula. Horren aurrean azpimarratu nahi dugu euskarak kolore asko dituela. Eta azalaren kolorea edozein dela ere, herritar horiek euskaldunak direla gu bezalaxe. Eta beraz, kanpaina honen bidez, herritarrei eskatu nahi dizuegu, gainerako herritar guztiekin euskaraz hitz egiteko. Aurreiritziak albo batera utzita. Egin nirekin ere euskaraz. Egin nirekin ere euskaraz. Egin nirekin ere euskaraz. Azken urteetan boom handia izan du turistifikazioak Donostian. Asier Basurto bizi lagunarekin plataformako kidearekin izan gara gaur eta donostiarrek nola bizi duten azaldu digu. Donostian turistifikazioen ondorioek jada onargarrien marra gainditu dutela salatu duzu, zein da egoera? Bai, egoera da, azken urteetan turistifikazio prozesu bortitza bizi izan degula, eta turismoa jardueraren hazkunde neurri gabe batek, kalte handiak ekarri dizkigula Donostiarroi. Hori, kalte horien artean aipatu ditzakegu etxebizitzaren merkatuan izan duen efektua, orokorrean auzoetan eta hirian bizitzeko moduan nola eragin duen, nola horrek ekarri duen komunitate loturen eta sareen ahultze bat, nola hiritik joan behar izan duen donostiar askok, batez ere gazteek, eta horrekin lotuta azkenean hiriaren egitura ekonomikoa, egitura soziala, baita
natur ingurune aldetik dagoen aberastasuna, arriskuan jartzen ari da, eta iruditzen zaigu ondorio hauek larriegiak direla eta atzera ezinezkoak bihurtzen ari direla neurri batean. Prozesu bat proposatzen duzue, zein da prozesu hori? Orain bizitzen ari gea, turistifikazioa gehien bultzatu duten erakundeen aldetik diskurso mailan biraketa bat. Hasi dira onartzen neurri batean hiritarrok aspaldi ikusi duguna eta aspaldi kezkatu gaituena, eta orain antzerki bat egiten hasi dira, eta pixkat kontrolatzeko eta neurri batzuk hartuko dituztela esaten hasi diskurtsoarekin eta bar. Guk uste IAG batek ez gaitu dela inola ere asetuko, ez duelako gure egoera konponduko. Guk uste dugu desazkunde turistikoa hartu behar dela norabide bezala, beraz, helburu kolektibo bezala jarri behar dela turismo jarduerak hirian duen pisua gutxitzea, gaur egun sortzen dituen kalte horiek gutxitzeko era berean. Orduan, prozesu bat eman behar da, herritarrok, erakunde publikoak, auzoetako elkarteak eta hiriko elkartegintza guztia bat egiten duena, baita ere sektore ekonomikoak, eta norabide kolektibo bezala desazkunde turistikoarena hartu behar dela hurrengo urteetarako. Turistikoa aipatu duzu, izan ere turismoak goia jo du Donostian, ez da, eta, ez da zoilik arazo, arazo horrek, hainbat zeharkatzen ditu, ez, etxe bizitzarena, hirigintza, turistifikazioa, eta aipatu duzu, udalak neurri batzuk jarri dituela, egia bada hori, baina antzerkia egiten ari dela ohartarazi duzu, beraz, zer egin beharko genuke turistifikazio horri aurre egin, baina nola? Guk uste dugu turismo jarduera txikitzea dakarten neurriak hartu behar direla. Beraz, orain adibidez, hotelak arautzeko araudi berri bat jarri dute. Aldi berean, hotelak irekitzen jarraitzen dute, eta araudiak baimentzen du hotel berriak irekitzea. Orduan, hori ez da hazkundea gelditzea. Aldi berean, jarraitzen dugu promozio turistikora sekulako diru publiko pila bideratzen. Mundu osoan, inbertitzen badegu diru publikoa turistak Donostiara erakartzen, ez da desazkundea emango. Diru hori beste modu batera kudeatu daiteke. Eta orokorrean, Donostiaren artean hain zabaldua dago honekiko kezka, eta hazkundearekiko ukazioa, edo hazkundea nahi ez dutenen iritzia hain gehiengoarena da, uste dugu herritarrei gehiago entzuteko, herritarrek gehiago parte hartzeko eta herritarren bizi baldintzak zentroan jartzeko neurriak hartu behar direla. Gaur egun arte azken urteetan eztabaida guztiz ukatua izan da. Lehenengo ukatu dute arazoa zegoenik, eta gero ukatu dute herritarrek iritzia eman duten aldi guztietan iritzi hori ukatu dute. Hori gertatu da orain Baskulinari Zenterren gertatzen ari dan zentro berriaren inguruan, baita ere Merkatal zentroen inguruan, metroaren inguruan, uharteko artelanaren inguruan, herritarrek hitz egin duten bakoitzean, instituzioek ukatu dute arazoa eta ukatu dute eztabaida. Iker Gazteren kongresutik abiatuta, Udako Euskal Unibertsitateak eta Bada Labek abian jarri duten ikerketa proiektuen deialdiak ikertzaile gazte euskaldunak elkarlanean jarri eta euskarazko produkzioa sustatzea du helburu. Ikerketa proiektuen lehenengo deialdi hau Miren Iraeta eta Oianet Mendizabal eta Sofia Markosek irabazi dute Euskal Herriko poniaren jatorri eta ondarea aztertzeko helburuarekin. Egun potoka desagertzeko arriskuan badago, eta Euskal Herriko poni arrazak bertako lurralde eta giza populazioarekin mendetako historia partekatu du. Hala, keza horri erantzunez, proiektu hau abiatu zenuten edo beka honetan apuntatu zineten, ezta? Bai, proiektu hau hasteko ideia batez Potokazalen Federaziotik datorkigu, izan haien sorkuntzatik Pottoka arrazan jatorritan iztasunan inguruko jakinmina izan due, eta egia esan hori erakargarria izan da gutzat, azken finean kuriositatea eta interesa
potxoka behar zaindu eta bizik mantentzen jende talde batetik datorrelako, eta ez normalen izatean bezala unibertsitateko lau pareten artetik, ez da? Eta guk galdera horiei erantzuteko zenbait erraminta eta jakintza ditu, eta gure denbora eta baliabidek horta dedikatzea erabaki deu. Eta esan bezala, lehenengo kuriositate hori Potxokazalen federaziotik datorkigun arren, UEUko beka honen bueltan Oiane, Sofia eta Hiruok elkartu ginen, eta deialdi honi erantzuteko helburu espezifiko batzuk ditun ikerketa bat proposatu aurkeztu deu, eta hurrengo 18 hilabetetan hortan nahituko gea lanen. Bat galdera ez da, etorkizunean potoken jatorria ulertzeko proiektu zabalago baterako oinarri metodologikoak ezarri nahi dituzue besteak beste, baina ikerketa honek baditu bestelako helburu batzuk, ez da? Bai, alaxe da. Jakin nahi dugu ahal neurrian noiz eta nola eman zen Potxokaren etxekotze prozesua. Izan ere, Europan zeharreko zaldi populazioak Asia hegoaldetik eman ziren giza migrazioen ondoriozkoa dira, baina ez dakigu Potxoka zehazki zein zaldi gurutzaketen emaitza den. Eta orduan horretarako, erromatar garaiko zaldi ezurren eta gaur egungo Potxoken DNA sekuentziatuko dugu. Erromatar garaiko zaldi ezurra esan dut, zeren aztarnategietan aurkitutako hezur hauek morfologikoki iratokitzen dute Potxokaren direla, baina guk DNA bitez frogatuko dugu hala dela. Eta ondoren, garai horretan zeuden zaldiekin konparatuko ditugu, datu baseetatik eskuragarri dauden DNA sekuentziak erabilitzen. Zuen proiektuak beka irabazi du, 18 hilabete dituzu, ez da? Proiektua aurrera eramateko, dagoeneko martxan dago proiektua, zeintzuk izango dira hurrengo urratsak? Bai, Oiane hasia zaldua eta hartzi aztarnategitako laginak batzen, eta Pedro Castañosen laguntzakin identifikatzen, eta laginketak abendun ingo itxeu, eta lehenbailen Kopenhageko laborategi eta bidaliko itxeu han DNA erauzi eta sekuentziatzeko. Eta, datorren urteko udaberri udaraldea pentsatze deuia lehenengo emaitza batzuk eukiko itxeula, eta batez garai hortako denean konserbazioa eta laginkatutako individuen sexua identifikatzea pentsatze deu. 10 urte bete ditu Herrigorak eta proiektuko kide den Ibai Zueskun elkarrizketatu dugu. Proiektuaren nondik norako ez gehiago jakiteko. Herrigora sortzen da 2013an, 2013an zegoen proiektu bat, proiektu bat non bultzatu behar zen euskara eta arikadura burujabetza, non eta Nafarroan, Eta, esperientzia bat abiatu zen, non osatu zen saski bat. Saski bat Nafarro hegoaldeko produktuz osatuta, Bertan parte hartu zuten bi ekoizlek, eta bi ekoizle horiek jartzen zituzten bere produktuak. Bere produktuak nongoak ziren Nafarro hegoaldeko baratzekoak. Hasiera batean gu joaten gara, Herrigoratik joaten gara produktore edo ekoizle horien bila, Baina gero urteen poderioz, azkenean 3. 4. urtean hasi ziren ekoizleak beraiek gure atea jotzen, Nahi zutelako edo interesatzen zitzaielako volumen horietan mugitzea. Gure baldintza zen euskaraz etiketatu behar zela, web orrialdea euskaratu behar zela, eta era berean konpromesu minimo bat izan behar genuela euskararekiko, Eta zori bakarrik, baizik eta auzolanean eta elikadura burujabetzaen bidean urratsak ematea. Orduan esandako hasiera batean gu joan ginen ekoizleen gana, baina gaur egun ekoizleak dira etortzen dienak Herrigoraren gana proiektua konpartitzeko edo. Orduan gaur egun baldintza batzuk baditugu Herrigoran sartu ahal izateko, eta baldintza horiek dira Herrigorak pasaren urtean martxan jarri zituen balio horien edo berme sistema parte hartzaile horren parte izateaz. Ikusi zen AEK-arekin, sortzenekin eta ikastolen elkartearekin egin behar genuela bide hori. Zergatik haiekin hezkuntza komunitatean edo beraiek ez zeukatelako pisu garrantzitsu bat, bai helduen alfabetatze eremuan, zein aurre eta txikien eremuan.
Orduan bai sortzenekin, ikastolen elkartearekin eta AEK-arekin, elkarlan bat ez dakite nola esan, diseinatu genuen, auspotu genuen eta lortu genuen bisibilizazio gehiago ukitza proiektuak eta era berean leku gehiagotara iristea. Orduan saski horiek zabaldu ziren Euskal Herri luze eta zabalean eta lortu genituen kopuru polit batzuk. Hasiera batean izan ziren 1.500, gero 4.000, 5.000, 7.000, 8.000 eta gaur egun gaude zifra batean 14.000 inguru. Horrek esan nahi duena da, bat, ekoizle gehiago batu dira proiektura, bi, euskalgintzara bideratutako etekin edo ekarpen ekonomikoa oso handi izan dela orain arte, batetik esan dezakegu 1.800.000 euro banatu direla, eta gero bestetik ekoizle gehiago batu dira ekimenera, hasiera batean ziren 2, gaur egun dira 24, eta era berean lortu duguna izan da Herri Gora bezalako proiektua bisibilizatzea Euskal Herri luze eta zabalean. Zergatik hori lortu delako 250 herri ingurutara iristea, 700 banaketa gune daude, eta poliki-poliki joan gara azten urteetan zehar. Aurten 10 urte betetzen ditu Herri Gorak eta askoz gehiago bete ditzala. Gu egiten duguna da bertako errealitateari erreparatu eta ikusi zer egin behar dugun. Hau da, ezin dugu planteatu nazional mailako edo nazio mailako planteamendu bat Hernanirako edo Tafaiarako, ez du zentzurik. Bakoitza badauka bere errealitatea eta errealitate horretatik abiatu behar gara. Gu argi genuena zen Euskal Herria euskaldundu nahi badugu edo euskera bere eremua, bere lekua izan dezan, beharrezkoa zela eragingune nagusi bezala hartzea zonalde hori. Guretzako auzolana da, nolabait esateko, Herri Goraren zutabe nagusienetako bat. Zergatik nolakotasun bat ematen diolako ekimenari eta nolakotasun horretatik abiatuta ikusten dugu posible dela auzolanaren balioa goraipatzea edo, esan dezakegu Herri Gora bela auzolan ariketa erraldoi bat dela. Gu ez gaude ohitua gure buruari ez lorea botatzera, nolabait, baina ikusten dugu Herri Gora orain dela 10 urte sortu zela, Herri Gora esperientziatetatik abiatzen dela, Herri Gora hasiera batean uste genuela hasi eta bukatu beharreko ekimen bat zela, baina ikusi izan dugu bere balorea daukala. Egunen batean ez badu erabiliko edo Herri Gora tresna bat da esan dezakegu, auzolanarekin, euskera sustatzeko, elikadura burujabetza sustatzeko, baina ikusi dugu tresna horrekin lortu ditzazkegula gauza asko, bai elikadura burujabetzaren bidean, bai saretzetik, bai naziogintzatik, bai herrigintzatik, bai euskeratik, eta ikusi izan dugu euskeratik asko aurreratu dela norabide honetan. Behin goratzen naiz parlamentuan egin genuela aurkezpen bat, eta esan genuela, edo esaten genuela, hemen politena da, ez diogula gure buruari mugarik jartzen, esaten dugu ez dugula nahi Nafarroa bat mugekin, hau da, badira muga administratiboak, eta guk ez dugu nahi Nafarroa bat mugekin, ez dugula nahi gure buruari mugari jarri euskeraren arloan, ez dugula nahi mugari jarri elikadura burujabetzaren bidean, eta esatea, gauzak determinazioz eta ilusioz egiten direnean posible dela lorpenak izatea. Eta hemendik 10 urtera ikusiko du zer gertatzen den, baina argi daukaguna da, gu nahi duguna da, Nafarroa euskaldun bat, nahi duguna da Euskal Herriko plazetan Nafar hegoaldeko eta Nafar erdialdeko produktua kontsumitzea, nahi duguna da ahalik eta justena izatea merkaturatze bide horiek, nahi duguna da espekulazio horrekin amaitza, nahi duguna da merkaturatze bide berriak irekitzea, eta ikusiko dugu zertan trauzitzen den, baina bai da argi daukaguna da helburu ezberdinak badituela proiektunek, eta helburu horiek erdiesteko tresna ezberdinak beharko ditugula. Kirolean, Shakib Lasgar Euskal Herritarra eta Laura Rodríguez Espainiarra izan dira irabazleak 2023ko Behobia Donostia. Aurrera! Aurrera! Neskak!
Kulturan omenaldia bihurtu da Txapasen kaxa magikoa liburu diskoaren aurkezpena. Irakaslea, musikaria, konpositorea, herrigintzako sinesle sutsua, Josu Txapartegiren 1001 aurpegi jaso dituzte Txapasen kaxa magikoa disko liburuan. Albistegia amaitu aurretik azken kontu bat, Lide Hernandez, Lier taldeko kidearekin izan gara taldearen norabideaz. Ane Barrenetxea Subako abeslariarekin kolaboratzeko ideia sortu zen lehen urteko Durangoko azokatik. Bertan azokan ginala niri bapatean bururatu zitzaidan ja bagenekalako ideia aurten zer egingo genuen eta esan Sua bada talde bat aspaldian elkarrekin jo ez deguna askotan kointziditu eta alare ustet kodigoak partekatzen ditugula, antzeko estiloa jotzen ditugula eta ondo legoke pixkat gure arteko sinbiose hori sustatzea edo behartzea, eta esan genuen, horretarako guaien gozan berarekin kolaboratzea. Eta holaxe izan zen, galdetu genion, eta oso ideia ona iruditu zitzaion. Lier, Ane Barrenetxearen laguntza izan du aurkeztutako azken abestian. Sua taldearen abeslariak eta Lide Hernandok beraien ahotsak elkartu dituzte hortzak izen hartu duen kantan. Amorrua, mehatxua eta hortzak erakustearen inguruan hitz egiten duen lana. Hori gure betiko amorrua edo pixkat gitarraren distortzioa eta kolpe, bateria kolpe fuerteak, nik uste frenetismoa, hori delako abestiaren ezaugarri, de hecho, azten danetik ja oso frenetikoa da. Eta gero, Ane eta Bion arteko ahotsen harmonia nik uste oso ondo gelditu dela. Berak ahots finagoa daka, nik igual ez dakit nola deskribatu nire ahotsa egia esan, baina Bion ahotsak nik uste oso ondo funtzionatu duela. Lier taldearen ibilbidea 2015ean hasi zen. Urte hauetan zehar, 4 lan luze argitaratu dituzte. Hauts, tenpluak erre, hemen eren sugeak daude, eta hutsa zen helmuga. Hauei, Versus izeneko lan motza gehitu behar zaie oraingoan. Versus taldearen azkeneko lana izan daiteke. Izan ere, Lierreko kideek atsedenaldi bat hartuko dutela iragarri zuten irailean. Etenaldia egitea erabaki dugu azkenean 8 urtez egon garelako hor lanean, lan jota fuego eta ez degulako perspektiba hartzeko arnasik hartu ere egin. Orduan gogoa genuen gelditu eta gainera gelditu noiz bueltatuko garen jakin gabe. Nik
nik momentu honetan esango nuke baietz badugula intentzioa itzultzeko, baina inkognita bat da, eta horretarako hartzen dugu atsedenaldia. Ideia hori, benetan, ea benetan ezur mamitzen den jakiteko. Eta ikusi, agian penaz erabakitzen dugu, listo, beste etapa baten gaude eta ez gera itzuliko. Orduan, horregatik ari gera pixkat, ez dakigula, etenaldi aurreko bolo hauek ez dakigu azkenak izango diren edo ez. Orduan, gomiatzen jendea etortzea, ze benetan, eta hau benetan da, ez da estrategia bat. Ez dakigu zer gertatuko den. Etenaldiragoa zela, hori badakigu. Ez dakigu urte-bete, 2 urte barru itzuliko garen, edo ez garen itzuliko, orduan ez dakigu. Biraren kontzertuak martxora arte luzatuko dira. Ustaritze, Gernika, Innsbruck, Karlsruhe, Amurrio, Gasteiz edota Bilbon egongo dira besteak beste. Azkeneko kontzertua Donostian izango da, martxoaren 2an. Ondoren, taldeak atseden hartuko du 9 urteko. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. The Clayton taldearen inertzia abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta bihar arte. Begiak zorrozturik zigarro baten keak, egun argitan. Bularrean Espainia ez ezagunak, ta zure izerdia. Azeriek bat marau aldirik ez, zure azkazarak bizkarrean gora. Odol usturiko amodio bat, lurrean zabalik lagatako poltsan. Ez zara, etxera bidea, ahaztu duen bakarra. Gauak 3 izen dauzka, suakea eta rautsa, inertzia geldi ezin ontan. Gauak 3 izen dauzka, suakea eta rautsa, norote da bilate joka. Zigarro baten kean murgildu aiz, ta ez aiz oroitzen. Zigarro baten kean murgildu aiz, ta ez aiz oroi. Azeriek bat marau aldirik ez, zure azkazarak bizkarrean gora. Odol usturiko amodio bat, lurrean zabalik lagatako poltsan. Ez zara, etxera bidea, ahaztu duen bakarra. Gauak 3 izen dauzka,